Eguerdion, ongi etorriak zuen amaren etxera etorri nahi izan duzuen guztiok. Eta gaur ongi etorri berezia eman nahi nieke Legazpi aldetik etorri zerateen Erromes eta Fededun guztioi. Denok onartzen zaituzte gure Arantzazuko amak. Era askotako hizkera beharrezkoa du gizakiak elkarrekin harremanean jartzeko. Gehienetan keinu eta begirada adierazgarriak eta bereziak laguntzen die gure hitzei. Hitzek hitz egiten duenaren izakera adierazten dute. Entzun eta hitz egin ahal izatea beharrezkoa ditu gizakiak. Hitz egokiak aukeratu behar dira, adierazi nahi duguna zuzen agertzeko. Jainkoa bera ere hitzaren bidez jartzen da harremanean gizakiarekin, eta hitz hori Biblian idatzia ematen zaigu. Gehiago oraindik, haragi egin den hitza da Jesukristo, eta berak sortzen du jainkoarekin dugun harremana. Gaur, Jesusek harremanean jarri nahi du gu bakoitzarekin, eta gure Arantzazuko amak lagunduko digu hortan. Zutik jarri gaitezen eta hasi gaitezen kantua. Agur jainkoaren ama. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Mariaren bidez, mundu berri baten argia piztu digun jauna, izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, jainkoak errukia handia erakutsi digu, Mariaren bidez munduari bere semea eman dionean. Horregatik, ospakizunaren hasieran, jaunaren errukitara biltzen gara, gure pekatuen barkamena eskatuz. Jesus jauna, Mariaren sabeletik, mundua argitu duzuna, erruki jauna.
Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, Maria zeure ama, gure amatzat eman diguzuna. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintzat. Aintza zeruetan jangoiko ari. Denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei. Baina handita eder zaitugulako, gorazu bedenkatuazu. Gorespen zuri auspezabur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko baita guztia duna. Denok. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuin aldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zuk salbatu gaituzu eta zeure seme alabatzat onartu. Begira onbera seme alaba ordeko egin gaituzun hoi, Kristogan sinesten dugunok egiazko askatasuna eta betiko bizia izan ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Profetaren hitz konsolatzaileak harritzen ditu sufrimentu artean bizi direnak. Profetaren hitza barru askatzaile gertatzen zaie entzulei. Hala esango digu Isaiasen liburutik hartuko dugun irakur zatiak.
La salvación que Dios ofrece se revela en la liberación de las servidumbres que atan el interior de la persona, nos dirá Isaías. Escuchemos. Isaías profetaren liburutik. Esan bihotz beldurtiei, eutsi gogor, ez beldur izan, horra zuen jainkoa. Berbera dator zuek salbatzera, eta merezia duten zigorra etzaiei ematera. Orduan, itxue begiak irikiko dira, eta gorren belarria zabalduko. Errenak basauntza bezala jauzi egingo du, eta mutuaren mingainak oiu egingo pozez. Urak sortuko dira basamortuan, eta errekak eremuan. Lur idorra aintzira bihurtuko da, eta lurra gorra iturri. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. ene barrena, gorez jauna. Denok berriz. Ene barrena, gorez jauna. Leiala da betiren beti, ematen die eskubidea zapaldu behi, ogia goze direnei. Denok. Ene barrena, gorez jauna. Atzilotuak jaunak askatzen ditu, itxuen begiak jaunak argitzen ditu. Konkor daudenak jaunak ditu zutiarazten, zintzoak jaunak ditu maitatzen. Denok. Ene barrena, gorez jauna. Tenpluan otoitzerako biltzen zirenek, berezitasun handiak izan ohi zituzten Santiago apostoluaren garaian. Ez ote ditu pobreak aukeratu jainkoak bere erreinua oinordetzeko. No puede haber privilegios entre los elegidos por Dios. No ha elegido Dios a los pobres de este mundo para hacerlos herederos de su reino. Escuchemos de la carta del Santiago apóstol. Santiago apostoluaren gutunetik. Enesen ideok, ezin elkartuak dira Jesu Kristo gure jaun aintzatsuagan, duzuen sinismena eta pertsonen artean bereizketa egitea. Eman dezagun zuen batzarrean bi gizon sartzen direla, bata aberatsa, urrezko eraztunez eta dotore jantzia, eta bestea pobrea, zarpai jantzia. Eta dotore jantzitakoari sekulako begiramenez esaten diozuela. Eserizu hemen, ohorezko tokian, pobreari berriz, agoi hor zutik, edota jarra dilurrean nire oinazpikoaren ondoan. Horrela jokatuz, ez altzarete zeuen artean bereizketa egiten ari, eta ez alduzue irizpide okerrez epaitzen. Entzun enesen ide maiteok. Ez alditu aukeratu jainkoak munduaren begietan pobre direnak, sinismenez aberats izateko, eta bera maite dutenei agindutako erreinua ondaretzat jasotzeko. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna.
Jesusek gor eta mutuarekin egin duena ez da magia. Gor eta mutuarekin harremanean jarri nahi du bere jokaeraren arrazoia, beti erruki hutsa dela adierazteko. Gor eta mutuaren barrua askatuta libre egin nahi du, ikusita entzuten dugunok ere, dena ondo egiten du esan dezagun harriturik. Entzun eta aztertu egin behar dugu Jesusek berak esango diguna evangelioan. Horretarako prestatzen gera zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Zorionekoa zu, Andre Maria Virgina, eta benetan aintzagarria. Zuregandik sortu zen, zuzentasune guztia, Kristo gure jauna. Jesucristoren evangelioa San Marcosen liburutik. Adi hartan, Jesus, Tiroko lurraldea utzita, Sidondik igaro zen, eta Dekapolisen barrena Galileako itsasora etorri zen. Gorra eta itzmotela zen gizon bat ekarri zioten, eta eskuak gainean ezartzeko eskatzen zioten. Jesusek jende artetik bereiz harturik, behatzak belarrietan sartu zizkion, eta bere listuz mihia ukitu zion. Zerura begira intziri eginez, esan zion, efeta, hau da, ireki zaitez. Eta berehala ireki zitzaizkion belarriak eta mihiko lotura askatu. Eta hizketan hasi zen garbi-garbi. Inori ez esateko agindu zien Jesusek, baina haiek orduan eta gehiago zabaltzen zuten. Eta harriturik honela zioten, ondo egiten du dena, gorrei entzunarazi eta mutuei itseginarazi. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna,
Fededun maiteok. Gorra eta hitz motela zen gizon bat ekarri zioten eta eskua gainean ezartzeko eskatu zioten. Eta berehala, eskua jarri eta berehala, hizketan hasi zitzaien belarriak eta mihiko lotura askatu eta hizketan hasi zen garbi. Jesusek eskua jarrita berehala sendatu zen. Pozik bizitzeko oinarrizkoa zer da? Gertaerak adieraztea, geure jakituriak zabaltzea, edo elkarrekiko harremanak sortzea, elkarrekiko harremana lantzea. Gaur egun informazioa neurririk gabea eta komunikazioa eskasa. Ara, gaurko gizartearen arazo mingarria. Gertaerak zabaldu neurri gabe edo harremanak landu eta sakondu. Informazioa beharko dugu neurri batean, jakina, baina harremanak sortzen du bizi gogoa eta bizi giroa. Pertsona batek bere bizitzan senti dezaken askatasunik ederrena, barruko askatasuna da, besteengana pozik atera ahal izatea, elkarri geure bizitzaren berri eman ahal izatea. Esperientzia hori da, ederra eta pozgarria. Izan ere, askotan izan ohi da zerbait barrutik lotzen gaituena. Umetatik datozen bizikizunak, edo senideen artean gertatu edo bizi izandako zerbait, zehazki zer den jakin gabe barruak ateatzen digun zauriren bat. Eta lotura horiek ez digute komunikazioa ametitzen. Geure barruko isilean babesten gera. Babes hauek ez ditu norberak nahi ala eraikitzen. Ohargabean sortzen zaizkigu barruan. Eta pertsona erabat blokeatua gera daiteke. Bai ezkontza bizitzan, edo adiskideen artean, edo nola nahiko elkar bizitzan, gainditu ezineko traba gertatzen dira haustura sortzeraino. Eta zenbaitek pentsatu ohi du berez joango direla barruko lotura horiek, denbora pasala dena bere onera etorriko dela. Baina askotan gero eta itxiago bihurtzen da. Barrurako joera handiagoa sentitzen dugu, erabat itxi arte. Gaurko evangelioan agertzen den pertsonak, gaixoak, komunikaziorako traba handia zeukan. Gor zorra da, eta mutua, ez du entzuten, eta ezin da berea esanez inorekin harremanean sartu, ezin da. Eta oso beharra sentitzen du bizitzan, bakardadea ikaragarria. Irtenbide txarra gaixoarentzat. Izan ere, onartua sentitzen naizenean, sartzen naiz hartu emanean. Jesusek
berri ona dakar lotuentzat. Askatasunezko notizia da berri on hori. Baina evangelioan entzun dugunez, Jesusen zerura begiratze hori eta zerura begira eginiko intziriak zerbait adierazi nahiko ote luke. Federik sortzen ez duten bere jokaera miragarriak usteko asmoa edo gogoa behar bada. Baina gizakiaren sufrimentuak eta beharrak eragin handiagoa do Jesusen bihotzean. Eta efata, gertabedi esaten du, ireki zaitez. Lotuak eta katiboak sentitzen duten eta sentitzen diren guztientzat berri ona dakar Jesusek. Pertsona libre eta elkarrekin bizitzeko sortu zuen jainkoak eta barruko askatasun hortan biziarazten saiatu zen Jesus bere egintza guztiekin. Zenbat gaixo eta bakartik sentituko zuen Jesusek barruan sortu zien askatasun baliotsua, bizi sortzailea. Baina gaurraina informazio ez da inoiz ere izan gure gizartea. Baina inoiz baino bakartiago ezotegera sentitzen pertsonak. Ta itxurak eta istilu zaratatsuak ezote ditu behar barruko bakardadea gordetzeko eta estaltzeko. Elkarrekiko harremana gozatzeko hainbeste eragozpen eta zailtasun izan ote ditu inoiz gizonak. Bakoitzak gure behar eta nahiei bakarrik entzuten diogu, naiz da telefono mobila belarrietan izan egun osoan nork zer esango. Jesusen hitzaren entzule zintzo izatea da kristau izatea. Jainkoarekiko harremana ezinezkoa da, berak maite duena maite ez badugu. Lagun urkoari geure izakera agertu eta bere izakera onartu nahi ez diogu bitartean, ezinezkoa da harreman askatzaile eta bake sortzailea. Ta gaitzespena eta bazterketa aukeratzen ari gera munduaren lasaitasuna sortzeko. Baina elkarrizketa eta harremana dira jokaera oinarrizkoenak. Gutako zenbait saiatzen gera, guretakoak ez direnekin harreman egokiak eta egiazkoak sortzen. Gor eta zorra mutua sendatzen dituenean, gizartean sortu nahi duen harreman giroa erakutsi nahian ari zaigu Jesus evangelioa. Gizon emakumeon harremana izakera sakonenean sortu nahi du Jesusek. Egiazko bizikera gure ahalmen guztien emaitza bihurtu nahi du. Horregatik, ireki zaitez, ireki. Inguratzen gaituen biziaren misterio sakona aurkitu eta ulertu gabe bizigera zoritxarrez asko. Gaurko evangelio zatiak geure bizitzari begiratzera eraman nahi gaitu. Zerk lotzen nau barrutik, zerk lotzen nau. Bai alda zerbait neu izaten uzten ez didan zerbait. Ba alda trabaren bat, niregandik besteenganako bidea eragozten didan trabaren bat nire bizitzan.
Galdera hauek eta beste galdera asko oinarrizkoak dira. Izan ere, bizi bai naiteke erabateko gezurretan, itxura hutsean eta xalkerian, gor eta mutu, eta zarata, istilua, bulla, eta iskanbila behar barruko utxunea nolabait estaltzeko. Fededun, galdetu zeure buruari. Nahi aldut nik, Jesusek nere gainean bere eskuak jarditzan. Nahi aldut benetan. Askotan, Jesusek miragarri handiak ez ditu egingo, bere eragina bakoitzak senti dezagun barruan. Hori da Jainkoa eraikitzen ari den bere erreinua. Eta hori aitortu nahi dugu orain denok, zuti jarri eta kredoa esaten dugunean. Sinesten alduzue Jainko aita algustiduna, zerulurren egilea. Sinesten du jauna, Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten du jauna, Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarako. Amen. Zenideok, Maria otoitz lagun harturik, jo dezagun jaunaren gana. Eska dezagun mundu berria, munduko behartsuenentzat. Guri eman zaigun poza, iritsi dadila mundu guztira. Entzun jauna gure eskaria. Eliz elkartearen alde, Jesusen berri ona bizi eta iragarri dezan, zerbitzu apalean biziz. Eska dezaiogun jaunari. denok. Entzun jauna gure eskaria. Gerran ari diren munduko herrien alde, gure herriko bakearen alde, Arantzazuko amaren irudiak berri onaren alaitasuna eman diezagun bake ederrean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Sufritzen ari diren familien alde. Sufritzen dutenen bidea, Mariaren babesak gozatu eta indartu dezan. Eska dezaiogun jaunari.
festa pozik ospatzen ari garen alde. Mariaren jarrerak geuretu ditzagun, eta Jesusen segizioan ikasle leial izaten ikas dezagun. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Eskerrak, aita ona, Mariaren bidez zure erreinua agertu diguzulako. Beraren irakaspena argiturik, bizi gaitezela berri ona bizi eta iragarriz. Arantzazuko amaren otoitzez, eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Galdezkan aurkatzun jauna, zergatik sufritzen dugun gizakion munduan. Galdezkan aurkatzun jauna, zergatik gaitzak zauritzen, ote gaituen askotan. Zergatik hautso txikiak erruga berdirelanik, hiltzen diren gozez amaren besotan. Zergatik batzuek asko eta besteak hain gutxi, zer daratak gabiltzan beti borroka. Zergatik jauna sarritan galdetu arren, sarritan pentsatu arren, ezin dut gauza ulertu. Buruak ezin du jaso, bihotzak ezin du jasan, begian malkoz lehertu. Oteizaren pietatean oiukatu dut galdera, apostoluen argi hotzorrek zer du. Zeruak inun isilik lurra goiren odonetan, eta jauna ez zara inon agertu. Zergatik gaude Galdera denak margotan urtu zaizkidan unean, dena isiltena erdi. Ez da hitzik, ez da hotsik, sentimendua minuzik, ezintasuna izerdi. Orduan konfiantzaren aizeak jonau barruan, eta horra bihotzean parealdi. Jainko hor maizken nauzutan, zergatik egin zalantzan, zuri zanik nire gauetan eguerdi. Jauna zu nirekin zaude. Jauna zu nirekin Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Oi jainko, zu zaitugu egiazko jainko zaletasunaren eta bakearen iturria.
Egizu doain honen bidez, aitor dezagula eta goretsi zure handitasuna, eta sakramentu hau hartzeak sendo dezala gure arteko elkartasuna. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna kantan jaun, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egoki da bai, zu bedeinkatzea, aita guzti santua. Egoki da zuri eskerrak ematea, egiaren eta biziaren iturrizaren horri, zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gaur zure familia hau, zure hitza entzuteko eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik eta aingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure aintzaren goratzarrea kantatzen dugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zer lurra beterik dauzka zure piztika, osana zeruko nietela. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrela, osana zeruko nietela. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardu hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako.
Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur Kristok heriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Arritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, Jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reina, egin bedi Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea bata besteari. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko
goikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena. Zorionekoak maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxe. Azken afari ezkero, jauna, gure janari zuntzera, kanta dezagun dena. Azken afari ezkero, jauna, gure janari zuntzera, aginduko zoz lotu ginduzu, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputzak lotzera. Zuhaitz berria adarrarekin, bat egiten den antzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputzak lotzera. Zuhaitz berria adarrarekin, bat egiten den antzera. Batasun horrek eskatutzen du, harimak ere bat egin. Buru bihotzez bizik gaitezen, bat eginik lan zurekin. Zuraren osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zu jarritako maite legea, ez genuke nahi utxe. Zeran osoa eskaintzen zara, izanaz gure atsegin. Zugarritako maite legea, ez genuke nahi utxe. Etxaiak bere tentaldietan, ez du inolaz etxiko. Eragozpenak genizkiguzu, guk ez zaitugu utziko. Batasun honek irautezala, gure bizitzak utziko. Azken orduan sartu artean, zure etxean betiko. Batasun honek irautezala, gure bizitzak utziko. Azken orduan sartu artean, zure etxean betiko.
Esker honez, egin dezagun otoitz. Hitzaren eta sakramentuaren mailan janaritzen eta bizi berritzen dituzu jauna zeure fededunak. Zure semearen doaina handiak balia dakizkigula, haren bizian beti parte izatea merezi dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Lagun urkoa beti errespetagarria da. Jesusen izenean elkartean bildua dagoenean, Kristoren gorputza da. Eukaristia ospatzen dugunean betetzen da Jesusen hitza. 2 edo 3 nere izenean biltzen direnean, euren erdian nago ni. Konturatuko ote gera gure artean egon dela. Konturatuko ote gera gure artean jarraitzen duela Jesusek. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunare